Hementxe gaude Kartujako futbol zelaian eta gaueko 10etan ekingo zaio Osasunaren eta Real Madriden arteko kopako finalari. Ze espero behar dugu gaur gaueko partidaz, 10etan hasiko baita neurketa, ba Osasunari irabazteko atzo Jagoba Arrasatek eta David Garziak prentsa agerraldian zioten moduan partida luze bat komeni zaio. Real Madridi eustea eta partiduaren azken txampan bere aukerak baliatzea. Erakutsi du Jagoba Arrasateren taldeak luzapenetan eta penaltietan ere ondo moldatzen dela, beraz hortxe egon daitezke talde gorritxoaren aukerak. Baina horra iristeko hasieran oso sartuta etorri behar du partidara. Izan ere, bestela Real Madridek aurre hartu ezkero oso zaila izango zaio partida aurrera ateratzea. Gaueko 10etatik aurrera ikusiko dugu zer gertatzen den.